Kaixo, bideo honetan labur-labur aurkeztuko dizuegu zer den Agintzari GEKAek eta Bidea Eginez elkarteak elkarlanean osatu dugun gehiegizko zorrari buruzko gida. Guretzat tresna erabilgarria da eta zaurgarritasun egoeran dauden pertsonei, bereziki emakumeei, esku hartze sozialen bidez laguntzen dieten beste profesional batzuekin partekatu nahi dugu. Gida 6 kapitulutan dago banatuta, lehen 3 teorikoagoak dira eta hurrengoak praktikoagoak. Esteken bidez nabiga dezakezu batetik bestera. Aurkibideko edozein ataletan klik eginda, dagokion orrira joango zara. Han beti aurkibidera itzultzeko aukera emango dizun orri nagusiaren ikonoa ere aurkituko duzu. Era berean, orrialde batzuetan gidaren 6. kapituluan biltzen diren mapa kontzeptualetara eta esku hartzeko tresnen eredutara eramango zaituzten estekak ere aurkituko dituzu. Mapa eta tresna horietan beste esteka batzuk aurkituko dituzu. Eta horiekin zeunden puntura edo aurkibidera itzultzeko moduan izango zara, aukeratzen duzunaren arabera. Gidak lehenik eta behin zorrei buruz aurrez pentsatutako ideiak argitzen eta esku hartzean lagundu dizaguketen oinarrizko kontzeptuak azalduko dizkigu. 2. eta 3. kapituluetan dauden zor motak sakonago azaltzen dira, hotz, publikoak eta pribatuak. Ondoren, zorra kudeatzeko orientabideak ematen dira, ordainketa antolatuz eta lehenetsiz. 5. kapituluan zorduna babesteko dauden mekanismoak ikusiko ditugu. Hala nola enbargarritasun muga, 2. aukeraren legea edo doako justizia eskatzeko eskubidea. Guia de sobreendeudamiento.eus webgunearen bidez, gida eta esku hartzeko tresna batzuk eguneratzen joango direnak deskarga ditzakezu. Gida hau baliagarria izatea espero dugu. Edozein kontsulta egiteko gurekin harremanetan jar zaitezke telefonoz edo posta elektronikoz, edo bestela webgunean agertzen den inprimakia bete dezakezu.